Irailak 30, gaur goizez, jaiegune hartu dugulako, eta gaur be urkizetatik hasiko gara. Ba, itxura baten hemen dauzelako oingoz. Irakurri doanez eta pagoetan eta dabiz, ba, lehenengotaz hortxe emoten diez, eta gurien, ba, urkizetan. Men, zeu zer badau, ikusten da, gure janda, atzo egon esana, eta baita beste bat, atzo itzitakoa, oso itxe hasi dena, eta hemen beste bat. Eta horbe txikitxo bat. Zeu zer badau bintzat, ia apurka-apurke dana dala, ikusten da gero eta perretziko gehiago dauzela, ba, lezinun eratakoak, rusulak, eta badauz, bai. Aurretik egon ziren, baina apurra gelirik egon dizazken honetan, eta ibairusak be, saltza perretzikoak emoten dugu, apurka-apurke, bada bizela, azten. Oso ondo. Bueno, urkizatik kanpo, lehenengo dulisa, eta hasiera batean, ba, bueno, ikusten da moduan, ba, bareak, zera janda dau, eta emoten dugu ez dauela, baina hemen dau geratzen dane satize. Hori be, aprobetzatzeko moduko. Apurka-apurke urkizetan zeze, ba, aretxetan eta agertzen hasi da. Honek txikitsuak, ba, pena emoten dure eta bizarko itzekuz. Ba, ez badan be. Hau be, zantzu edarra da. Gero eta txibata edo zera errotari gehiago. Hemen be bai, txikitsuek. Baina, nahiko geri bai, txikitsuek izan erra. Esan, gaur aprobeta hori zein deu, bart, ez larregi, baina, bueno, da ondoko zegoen. Eta ikusten da. Hemen be errotari gehiago. Esan, ugeri dauz. Eta horrengo gunetan, emoten dugu, batez be domekarako irakar eurize, da hortik aurrera zen alda joaldi ederra. Ez da oso zientifiko dan, baina nire esperientzia bintzat alako zizan da. Hemen inguru honetan, aretsa dauz, etxederrak, eta zagar barik. Gaztain arbolak, baina emoten zan, baina ez asko. Eta arrazoie, behar bada, akaziak ziren. Akazia asko egon ziren tartien, eta akaziak, bueno, ezagorritako bat, desagertzarazteko oso gatza izen, tiez aparte, da, nitrogenoa sartzen duela lurrien. Eta, claro, nitrogeno asko dauen lekuen, perretziko askorik ez. Orduen, kendu ala, igertzen da, nik esango nuke, igertzen dela perretziko gehiago dakarrela. Adituren batek esan beharko luke, baina nire esperientzia bentzat, nire eta gure familiena. Gaztain arbola, hemen erdi janda, barik janda, zoritzarrez, hemen beste txikitsu bat, bizarko itzeko, eta hemen beste bat. Ez dakite hau be erdi janda dau, bateraki. Baina,
hemen beste bat, eta hau aretza Amerikarran, horrek esan gure geu, ja bat ozela. Hau abartzeko modan dau, erdi janda dauelako. Baina, badiez, ikusten diez hemen, bai txibatak, bai txikitsuek, eta hemen beste txikitsu bat, hori aurrerako. Movimentu itzela dau, apurka-apurka ikusten da, eta egiz esan basoa zoragarri dau. A ber, ia beste dagoen, hemen beste bat, apurta erdi janda, eta hemen be bai. Bara gusture dabiz bai. Eta hauze bai ikuspegi, erra, txikitsuek, biharko, baten bat aurreratzen ez bada bintzat. Hankadune edo hankabakua. Edertu, hemen beste bat, zela. Bueno, hauze da gorkusta, egiz esan, esan behar da askor gehiago nizela, baina txikitsuek ez dugu sartu, txikitsu batzu bai erdi janda egon diezenak, baina hitzin dugu. Bello, gatu posi dago. Venga, urrengor arte.